Oiana Jauregirekin gaude, Teknopolis telebista saioko aurkezlearekin. Errusiatik itzuli berri da hango espazio agentziatik. Oiana, inoiz imaginatu altzen nuen kazetaritza ikasten ari zinenean, Errusiara joango zinenik astronauta bat elkarrizketatzera. Bueno, ez. Ez dut uste hori hola imaginatzen dezunik, ez? Egia da badela ogibide bat aukera desberdinak ematen dizkizuna eta sorpresak ere bai. Eta tarteka horrelako aukeratxoak edo perlatxoak sortzen direla, ez? Zure egunerokoan kanpora joateko aukera edo gauza oso berezi bat ikusteko aukera. Kasu honetan, Yuri Gagarin kosmonauten entrenamendu zentrora joan ginen Errusiara, eta, bueno, esan zigutenean, joateko aukera zegoela esan zigutenean, kriston sorpresa izan zen, eta ilusioz, noski ilusio honi zartu genuen, bai. Eta han Errusiarrekin egon zineten, ezta, beraiekin hizketan, eta komunikazioa nolako izan zen? Hizkuntza desberdintasunaz gain, kultura desberdintasunare igerrizten duten, edo nolako izan zen? Bueno, hizkuntza ezberdintasuna zalantzari gabe, eta ingelesez komunikatzen ginen, egia da zentroan Yuri Gagarinen ingelesarekin etzegoela inolako problemarik, eta beraiekin ondo komunikatu gintezkela. Egia da ere, hantxe, gu Josu Feijorekin joan ginen, mendizalearekin, eta berakan froga batzuk egin behar zituelako, eta ibilbide guztian zehar, froga horietan, nolabait, froga horiek zuzentzen zituztenak edo antolatzen zituztenak ziren bertako turismo agentzi bat. Eta turismo agentzi horretako langileak, hortxe ezaguan zuzendari bat eta beste 3 langile. Zuzendari horren jarrera bazen oso kultura militarrekoa edo, ezta? Horrela oso zorrotza eta oso agindu, tal, denak pixka bat atzetik jarraika oso agenda estuarekin, eta orduan egia da harreman mota ezberdinak izan genituela, ez? Pixka bat zuzendaritza zuen jendearekin edo, harremana pixka bat hotzagoa zen eta bistantegoa, ondoren langileekin eta bertakoekin eta eduki genuen harremana oso harreman ona, izugarri ondo tratatu gintuzten, eta oso gustora ez den inolako problemarik eduki. Eta zer karritu zintuen gehien? Zer karritu ninduen gehien? Ez dakit, pentsatzen dute kosmonauten zentroan denak pixka bat, ezta? Egia da, ingurune oso berezia delako, ikusten dituzun infrastrukturak, lekua, edifizioak, frogak egiten diren lekuak, dena zen izugarria, ezta? Egia da, ikusi genituela, bai Mir espazio estazioa eta ISS espazio estazioaren erreplikak. Karo, horiek ikustea ere, polita da, oso polita, ez? Beti ikuste dituzu irudi horiek espazioan, espazio estazio horiekan, inmensidade hortan, ez? Handitasun hortan, eta ikusten dituzu parez pare erreplika horiek tamaino errealean, ez? Adibidez hori oso ikusgarria izan zen barruan ibiltzea, hor salseatzen eta pixka bat kuskusiatzen, hori oso polita izan zen. Agian horrekin geldituko nintzake. Oso ondo. Eta hori Teknopolisen ikus dezakegu, ezta? Hori da, hori Teknopolisen egongo da ikusgai, eta nik uste dute oso irudi politak lortu genituela, eta, oso maiz ikusten ez den erreportaje edo irudi mota batzuek aurkezteko aukera izan dugu hontan. Oso ondo, eskerrik asko, ikusiko dugu. Zuei, agur.